2020 urtean, iaz, bere 20. urteurrena ospatuko luke Bermeoko Gorefest fantasiasko eta beldurrezko zinemaldiak. Berau, antolatzen duen Spookyferia Productions elkarteak ospakizun berezi hau bertan bera utzi zuen pandemiaren eraginez. Posible den neurrian, 2022 urtean, datorren urtean berreskuratuko dute data borobil honetarako prest zuten ideia berezia. Aurten, horrela ba, bere jatorrietara itzuliko da Gorefest jaialdia. Jaialdi xumeagoa izango da. Edukiera murriztuagoa izango du, distantzia sozialak mantenduko dira, beti ere maskara eta gel hidraalkolikoa erabiltzeko deiarekin. Horrela, 2 saiotan burutuko da urten Gorefest jaialdia Bermeon. Uztailaren 9 eta 10, ostiral eta larun batean. Saio bakoitzean laburmetrai berdinak proiektatuko dira, Nestor Basterretxea aretoan, eta urten distantzia soziala mantentzeko ez da egongo ez aktorerik, ez kale animaziorik. Saioak beraz, uztailaren 9 eta 10 izango dira, 7:30 Nestor Basterretxea aretoan. Sarrerak 4 eurotan daudere eskuragarri, gehi kudeak eta gastuak. Aurten, kontaktua txikiagotzeko sarrerak Kutxabanken bidez erosi behar dira, bai online edo kutxasainetan. Lehiatian ez dira sarrerarik salduko. Laburmetraien emanaldiari daukionez, esan bezala, 9 eta 10 pelikula hauek, laburmetrai hauek, proiektatuko dira. A Little Taste, El cuento, La octava dimensión, Una noche cualquiera, Íñigo Atxaren Agur, Capitán Kinesis, Sonrisas, De funcionario eta La última Navidad del universo.